andereño hori? Ni Usue naiz. Joli naiz. Inés naiz. Joe naiz. Lucia naiz. Urko naiz. Ni andereño Begoña naiz. Ni Asier naiz. Ni Ade naiz. Ni Ane naiz. Eta antzestuko dugu Troglo eta Dita oso ongi. Batean, aspaldi, kobazulo batean Troglo, Dita zenide batzuk bizi ziren. Oso pozik bizi ziren, eta amatxuren zabela handia zegoen. Zergaitik? Umea dagolako barruan, ume txikia. Bueno, gauen uzan, ilargi egiten zen, eta lo gure gara. Bagoaz gureko basurora lo egitera. Denok. Batean, kobazulo barruan, mainak entzun ziren. Zer pasatu da? Aitatxu kobazulotik irten zen, eta zer esan zuen? Oso ongi! Baina batean, kobazulo barruan? Mainak entzun ziren berriro. Aitatxu barruan zen? Eta beste ume bat jaio zen! Dita. Troglo eta Dita jaio ziren. Jaiotzerakoan txikiak ziren. Baina pasatu zen denbora, pasatu ziren eguna, pasatu ziren urtea, eta Troglo eta Dita handiak egin ziren! Zatozte! Esan, nortzuk zarete zuok? Eta zuok? Zenbat urte daukazue? Bi? Ez! Hiru! Eta lagun mina ziren, elkarrekin jolastu, elkarrekin abestu. Zer abestu zenuen? Troglo, Dita naiz. Troglo, ez dut entzuten? Troglo, da naiz. Gauza pilo ikasi zuten aitatxo da matxurekin. Fruitu ona bereizten, animalio ona eta gaiztoa. Kobazuloa margozten, zua egiten. Bueno, eta egun batean aitatxuk eta amatxuk zer esan zioten? Animali handia bila. Eta nor aurkitu zuen? Hartza! Hartza aurkitu zuten! Zure hortik joango dira. Hartza, zutik! Non daude hartza? Hartza! Non daude hartza? Hartza! Venga, zutik!
zuten, Hartza. Hartza, eta hartza, korrika, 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 korrika hasi ziren. Eta zer esan zenuen? Geldi, geldi. Harrapatu eta jango zaitu. Laguntzeko? Zatozte, zatozte! Orain, troglodita eta hartza beste animali handi baten bila doaz. Venga, ibili eta ibili, ibili eta ibili eta ibili. Nora aurkitu zenuen? Mamuta, deitu, deitu. Mamuta, mamuta, mamuta. Eta mamuta, korrika hasi ziren mamuta. Geldi, beto bukatu. Harrapatu. Eta jango zaitugu. No, ni ez ezer. Hobe bestigan animat. Ni laguntza tropede. Zer laguntzeko? Oso mi laguntzeko prest! Ibili eta ibili mamuta! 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 Zatoz! Ibili eta ibili, ibili eta ibili, nora aurkitu zuten? Tigrea! Venga, deitu, deitu! Eta tigrea korrika eta korrika eta korrika hasi zen. Harrapatu eta jango zaitugu! Ni ez ezer. Hobe beste animali bat. Tira, utzeko prest. Oso undile oia! Ibili eta ibili eta ibili! Beste animali bat aurkitu zuten. Deitu, deitu! Deitu, deitu! Leoia. Leoia! Eta leoia! Korrika, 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 korrika hasi zen. Laguntzeko? Prest! Korri ziren denak eta korrika, korrika nora aurkitu zuten. Basur! Eta nola deitu zuten? Basur! Basur! Eta basur? Korrika eta korrika eta korrika. Eta zer esan zenion? Harrapatu eta jango zaitugu! Oso ongi! Eta zer esaten dugu orain? Nekea, etorri, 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 iezarri, iezarri, iezarri. Nekea! Troglo, dita! Aita eta ama! Ez dugu janari! Ez? Harrapatuko! Zuhaitzetatik oso gozoak dira! Bai! Fruituak harrapatuko ditugu arboletatik dago zuhaitzetara! Harrapatu fruitua! Harrapatu malaria, zaharra, jupi, jupi! Venga, ja, Neiko! Orain esan, begira laguna! Esan, begira laguna! Ze fruitu gozoa! Aita! Ama! Begira! Oh no! Bravo! Txano bero bat nola ematen dugu? Eta holan bazar, edo ez bazar, zar dadila kalabazan, eta irten dadila